Jaio zinenean, lore txiki-txikia zinen. Larru-larros polit batekin. Askotan hiltzen dituzten landetako txerritxoena bezalakoa. Belarretan zehar korrika egiten zenuen, eta eroriz gero ezinezkoa zen zu ikustea. Estropezu egin eta zutitu egiten zinen, behin eta berriz. Sarritan, nire begiekin ikusteko gai ez nintzen norbaitekin hitz egiten zenuela zirudien. Agian, itxu samarra izango nintzen ni, edo beste mundu bateko azu. Etxera, lehenengo aldiz iritsi ginenean, tripak errenduta nituen, minduta. Umetokia utxik, hotz, baserriaren ondoko ibaia bezain beltz. Zure begien kolorea ere beltza zen, nik aukeratutakoa. Zeruari begiratzeko moduko kolorea baitzen. Animaliak, gu ikusterakoan, euren gotorlekuetan kozkortu ziren. Guk haiena zen lur busti hori zapaltzen genuen bitartean. Plis, plas. Biziki maiten nituen etxearen inguruko haritzak. Beti, haien adarrak bezala orraztuta joaten nintzela sentiarazten zidatelako. Maite nituen ere, hostoetatik txamponak bezala erortzen ziren euritanta erraldoiak. Gure azala ukitu eta itsaso batean bihurtzen zirenak. Gainera, haritz horien sustraietan jainkoak bizi zirela zirudien, antzinako jainkoak. Hauek, harriei kolorea eman eta bere gizatasuna eguzkitan lehortzen zuten, gure arropa zahar, ezea bezala. Mingainarekin zauriak laztantzen ditudanean, azalea nekea, hankartetik gorriak isurtzen
semea loreariak bezala oparitzen Han zegoen zure aita, atarian. Familiari gabeko bildotz bat bezala, guri begira. Begiak barrura sarturik eta sudurtzuloak zabal-zabalik zituela. Euliak tunel horietatik irten eta sartzen ziren bitartean. Ni bezalako ama beldurtiek gauez erditzen zuten. Inork haien kumea ilargiarena ezen argiz inoiz ez ikusteko. Eta horrela, bakartasunean, udazkeneko gau batean, sabela bihurritu zitzaidan, eta bizitzaren iturria hasi zen. Aita, ez zen bertan egon, atarian itxaroten geratu zelako. Eta hantxe segitu zuen, harri eta zur, itzuli ginen arte. Oraindik, usaindu ditzaket, ur irakina, odol marroia, eta nire bularretako loreak. Loreak ez ziren benetakoak, soilik nire amets elurtuetan existitzen ziren. Moreak eta urdinak ziren. Inoiz ikusiko ez ditudan itsaso sakon lotxatietako marmoka erraldoi horiek bezala. Eta haien esku luze gardenak nire sabela eusten imaginatzen nituen. Karranpen artean, kilimak egiten, eta nire bihotz mina besarkatzen. Erditzeak ez zuen luze iraun. Presaka atera zinen. Niri itxatxita luzaroago egon nahi ez bazenu bezala. Plaf, kanpoan zinen. Eta hor, zure zuloan, zimur baten astarna geratu zen. Ez beste ezer. Zimur txiki zulo, mein kanpoan etzara nirea. Zimur txiki zulo, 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 zimur txiki zulo. Esku luze zara, behatzak eta hauek margotzen duten oraina. Pozoina zara gozoa ostean, ez
ez zara nirea. Zuloek ez naute inoiz beldurrik eman. Nik beti bizitza txiki batekin amesten nuen, zu bezain txikia, bihotza oso handia nuelako jada, zure ametxez bustua. Txori bat zara, urrezkoa eta poesiaz betea, eta egan egitean bertso guztiak aterako zaizkizu. Esaten zidan zure aitak bularra erakusten nizunean, baina hori ez zen egia. Ni gure erreka bezalakoa nintzen. Eguraldiak hala esaten bazuen, zorrotadak isurtzen zituena, baina behin eguzkiaren menpe, erabat lehor geratuko zena. Siku, siku. Aspaldi, zure aitak, ez ninduen txori deitzen. Lehen, ez nituen kantak barnean, antza. Hiritik, herrira, etorritakoa nintzen ni. Egurra, euria, eta hostoak, erromantizatzen dituzten horiek bezalaxe. Nire begi handiek, baserri hura, lehenengo aldiz ikusi zutenean, arrautza oskolak bezala puskatu zitzaizkidan biak. Krak. Eta ez zen tortillarik atera handik, putzu erraldoia baizik. Ez nekien ezer lurraz, ez txahalez, ez nekien estasua pospolori gabe egiten. Baina errekan erreparatu nuenean, bertako ur hotza, nire zainetako odola zela nabaritu nuen. Hilabete bakoitzean, izurtzen nuen jario bera alegia. Arrain basatien eta burbuien babeslekua. Batzuetan izoztu eta azalean trabatzen den odola. Aitortu behar dut, zure aitaren eskubero ez maite mindu baino lehen, errekaren aho jelatuaz gutiziatu nietzela. Baita ondoan hasten ziren asunen usainez ere. Ipurdia, hainbestetan ziztatu arren, usain eta azkura horrek, bizirik sentiarazten bait ninduen. Bustanik gabeko sugandia bat bezala nintzelako. Bustana, noiz hasiko itxaroten. Eta bitartean, atzeko azala, xamur askatzen. Ras, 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 ras. 9. txakunarekin, iritsi zen Lizar usaineko buztan hori. Eta lehen esan dut, zu, azkar atera zinela. Baina nik ez nuen zu bustitzerik nahi. Barruan bero eta ilun zeunden. Eta aireak ezin zizun oiukatu. Putzada bakoitzean gehiago bustiko zinela. Nahiago nuen zure azal bustia luzaroago miazkatu izan banu. Orain, kanpoan egonda, guztiek miazkatu diezazukete. Hasieran, sabelean egin nizun tokia, bihotzean, gero. Orain, nirea ezarela, saietxetan egin dizu tokia, bihotzean, pisu gehiegi zinen eta. Zimura zarna zarenetik, ez zarelako nirea. Goroldioena baizik. Orkatzak bezala,
hazi egin zara. Eta ez duzu zure ama behar. Ez baserria, ez erreka izoztua, ez txorien bertso gehiago. Izan ere, orkatzek jaio berri direnean baino ez dute amarik behar, txikitxoak direnean, eta dena ikasi behar dutenean. Eta orkatzak bezala ere, tiro bat entzutean, pum! Korrika eta korrika hasi zinen. Baina nik kantatzen eta kantatzen jarraitu dut. Zu jaiotzen zarelako, nik abesten dudan bakoitzean. Enborretik jaitsi ginen, adore, kolore eta ametsak. Amonak josten baititu barkamena eskatzen dugunean biharko ariak. Eta beti enborretik izango gara, aizpak eta margoak. Basoan distira